Ongi etorri UEUren ikerlari podcastera, gaurkoa laugarren saioa eta pena handiz, baino azkenengoa izango da hau. Eider Saragueta naiz, Dream ikertaldeko ikertzailea, eta gaurkoan denboraldi honi bukaera emateko gonbidatu ezin hobeak ditugula esango nuke. Alde batetik nire aldamenean Aritz Azurmendiarrue daukat, Albizturdarra da bera, gizarte zientzietan doktorea, eta azken mendeetan zehar Euskararen historia soziala Tolosaldean ikertu du, Galtzaundi Euskara elkartearen enkarguz. Ongi etorri, Aritz. Kaixo. Gustatuko litzaidake pixka bat gehiago kontatzea zertan datzan, ez? Zure azken aldiko ikerketa hau, berez doktoretza beste gai baten inguruan egin duzu, baina agian hontan pixkat sakontzea edo kontatzea. Bai, gure ikerketa planteamentua nahiko simplea izan zen, jakin nahi genuen Tolosaldean Euskararekin ze gertatu zen, ze bilakaera. Euskararekin esaten dugunean, ez da hainbeste arlo filologikoa, gehiago da Euskaldunekin eta garai batetik aurrera Euskaldunet ziren, baina Euskararekin harremanetan jarri ziren gizarte talde edo norbanakoekin ze gertatu zen. Horregatik historia soziala edo neurri batean kulturala ere deitu izen diogu ikerketai. Oso gai interesgarria ere, gaurkoan gehiago jakiteko aukera eukiko duguna. Beste aldetik daukagu Itxaso Larramendi Elex Garai, bera Bilbotarra da, arkitektoa eta tipi kooperatibako bazkidea, hirigintzan eta parte hartze proiektuak garatzen ditu. Hirigintza herritarren egunerokotasunetik lantzen du eta bere potentzial politiko horretan dago interesatua. Ongi etorri zuri ere, Itxaso? Eskerrik asko. Eta pixka bat gehiago kontatuko diguzu, agian kooperatiban egiten duzuen lan hori zertan datzen? Bai, kooperatiban egiten dugu lan arlo publiko eta komunitarioarekin, orduan langile publikoekin eta baita herritarrekin eta elkarte egintzen dauden herritarrekin garatzen ditugu proiektuak. Batez ere, eguneroko bizitzaren begiradatik, eguneroko bizitza hori eraldatzeko, eta gai ezberdinak ikutzen ditugu, bai hirigintza, osasuna, kultura, zerbitzuak. Bai. Lotuta daude ez, azken finean, eta horretan aritzen zerate. Gure mailaren beste aldean, gaur Marta Luxan Serrano daukagu, bera mugimendu feministako kidea da, boioto paketen antolaketan parte hartu du, eta bestelako herri mugimenduetan ere aritutakoa da. Egun, UPVHun irakasle lanetan ari zara, eta bai gustatuko litzaigukela, pixka bat gehiago ezagutzea, boioto paketa horien inguruan, zer dagoen edo. Bale, justo ez, gaur ona konbidatu gaituzue boioto paketetan baitan boiologia deitzen den erakusketa batez eraiki dugulako, eta hor gu geneukan ez dakitez galdera edo, segero esango dut, baina ez da ikerketa batez, bilaketa bada, baina badauka, zere horretan zan, 83an ospatu ziren Euskal Herrian lehenengo lesbianen topaketak, eta pixkat egin nahi genuen historia bat horren inguruan, baina irudiekin osatuta. Irudiekin eta hitzekin, baina irudiei, kartelgintzari eta horrelakoei leku eginez, ez? Iruditzen zitzaigulako topaketetan bertan, ez dakite, izan zitekela, ez dakite, eskaintza, erakargarria edo. Eta, hori baliatu dugu ere, beste belaunaldiko batzuekin kontaktuan jartzeko, baina hori igual gero kontako dut, ez? Bai, ez dugu dena orain argituko. Pixkanaka joango gara, eta ondo iruditzen manima zaizue, hasiko naiz galdezka, ea zer den zuentzat herri ikerketa, nola ulertzen duzue, eta zein ezaugarri ditu, baldin eta ezaugarriak banima ditu, edo horrela ez dakit mugatu badaiteke, Aritz ez dakit nola ikusten duzu, no? Bai. Esan behar dut, eta lehen komentatu geunagatik hasi aurretik nahiko konpartitu da, zaila ite zaidala definizio bat ematea. Eta zaila ite zait baita ere, nire ikerketa esperientziatik kanpoko ondorioak edo ateatzea. Azkenean, ni jarri naizenean pentsatzen gure Galtzaundiko ikerketak ze ezaugarri eduki ditzazken, edo zergatik konsideratu daiteken herri ikerketa, esaten nun, lehenik eta behin, gizarte mugimendu batetik jaiotzea dalako. Hau da, Galtzaundi euskara taldea gizarte mugimendua da, Tolosaldean
eraiten duena, eta haren baitatik zetorren ikerketa hori. Orduan, jatorria bera bazen auzi sozial bat, edo kezka sozial batetik abiatzen zen talde batena. Eta gero ikuste genuen, eraldaketarako tresna bat edo izan zitekela ikerketa hau, besteak beste zelako eskualdeak bere memoria linguistiko edo kultural edo historikoa berreskuratzeko aukera emate zula. Orduan badago eraldatzeko grin hori, kezka kritiko bat, auzi soziala, hizkuntza zapaldu baten berreskurapena. Halako ezaugarri edo ez dakit, ikuspegi hori etorri zait ikerketa, herri ikerketa eta nire ikerketa gurutzatzeakoan. Eman dituzu ez, hemen horrelako hitz gako batzuk behintzat, ez dakit itxaso zure kasuan nola ulertzen duzuen hori? Nahikoa doz, Alitzek esan duenarekin. Bai gehituko nuke agian, apur bate ikerlari ikertu binomio hori apurtzearen nahia, eta aitortzearena jakintza sortzeko moduak kolektiboak izan daitezkeela, eta horrek baduela potentzialtasun bat, eta aitortza bat ere jakintze duten izaera anitz horri, ezta? Guk gure kasuan errenterian akademiatik kanpo garatu zen ikerketa bat izan zen, edo izan da, eta oso elkartekin harreman nahikotzu eduki dugu, eta bebai oso ardaztuta egon da herritarren eguneroko bizitzatik bai hirigintza ulertzeko moduagatik, baina baita gero hori jakintza sortzeko baliatutako metodologiagatik. Hor badago ez, elkarrelikatze bat, hartu eman bat, zubilan bat, beharrezkoa dena ez, batzutan akademiak atea neurri batean itxita eukitzen duena, eta zuen bidez bestera batera ez, elikatzen dena. Zuen kasuan, Martan? Igual ez dakitze gehituko nuken. Niretzat epatu dituzuen gauza batzuk garrantzitsuak dira, niretzat herri ikerketari buruz hitz egiten badugu, nolabait herrigintzatik sortzen den keska bati erantzun behar dion zerbait da, eta baita ere uste dut, nolabait helburuak definituko dituena eta kolektibotasun bat izango dela, izan daitekela eragile bat edo auzo elkarte bat, eta gero uste dut horre ere badaudela ezaugarri batzuk idealak izango liratekenak, gero beti izdirela gauzatzen dela, beste enpresetan edo unibertsitatean, enpresek ere ikerketa egiten dute ez, baina libreagoa izango litatekena, horizontalagoa izan beharko lukena, ez? Eta askotan askoz ere baliabide gutxiagoekin egiten dena, ez? Eta baita ere nik esango nuke, baina ez da beti, eta adibidez gure kasuan ez da horrela izan, denbora kontuak ere, ez? Igual beste ritmo batzuk direla, ez? Unibertsitatean edo enpresetan igual denbora kontuak askoz ere zorrotzagoak dira. Eta gure kasuan, egia da hori, ez? Gu ez genuela buruan ikerketa bat egiten ari gara. Ez, baina gerora, basi gara bilaketa bat egiten, eta uste dugu, ikerketa guztiak bilaketa batekin hasten direla, ez? Orduan, zentzu horretan, zuen gonbidapena onartu genuen. Eta interesgarria da aipatu duzuna, ez? Denbora kontuak ez dira berdinak izaten, prozesu bakoitzak bere denbora behar izaten du, batzutan pausatzea ere beharrezkoa izaten da, gelditzea, hausnartzea, agian akademiak ez du hainbeste errazten hori, ez? Produkzio etengabe batean murgildu arazten gaituelako, eta nik uste dut lau saio hauetan ere atera izan den gaia dela. Baina bai jakin nahiko nukena da, herri ikerketa hau egiteak zer nolako ekarpenak ekartzen ditu, nolako onurak ditu, edo zergatik uste duzue dela garrantzitsua, ez? Itxaso ezakit zuen kasuan, tipi kooperatiban zaudetela, nola ikusten duzue gaia? Niretzako bada, edo kooperatibatik egiten dugun lanetik eta konkretuki ikerketa honetatik, bada nolabait fisurak sortzeko esparru bat, hau da, lehen esan dugunaren arira, jakintza nork sortzen du, nork ditu datuak sortzeko, nork sortzen ditu datuak, eta nork dauka datuen inguruko jakintza, ez da? Eta hor
lotuko nuke apur bat, herritarren zientzia deitzen den horrekin, zelan medio zumeekin, adibidez, ekologistak martzaken, zelan urteak daramatzaten aire kalitatean neurtzen, aparatu nahiko zumeekin, baina herritarrek beraiek jasotzen dituzte lekuko datuak, eta hor bai iruditzen zait, nolabait ekarpen interesantea, eta nolabait, ikuspegia zabaltzen duela, apur bat horren inguruan, nork dauka jakintza, nork sortzen du jakintza, ze mediorekin, bai. Askotan aurreko saioan generoaren gaia landu genuen horretan eta beste saioren batean ere agertu da, ez? Nork egiten duen zertarako zein helbururekin, ez? Pixka bat horretan eta batez ere jakintza hori nork daukan, ez? Agian tradizionalki edo urteetan zehar ere mugatuagoa izan da, agian herrikoia ere izan da, ez? Hor, nondik begiratzen dugun, aurreko saioan historialari bat izan dugu eta, berak kontatzen zuen ere, ez? Historian zehar non jarri den arreta eta nondik etorri den aritzuen kasuan ez dakit. Bai, nik, gogoeta egin detenean alakoak atea zaizkit. Adibidez, zeinek ikertzen duen, edo zeinen bizipenak diren jasogarriak ikerketarako. Ezagit, adibidez, nik erabili dituan iturri anitzen artean, bazegoen Zizurkilgo eskola txikiak, 2003an, 3-4 horri inguruan, ikasle zirenek berarien Aiton Amonei egindako galdeketa bat ia nola zen eskola. Beraiek umea zirenean. Eta horrek ekartze dizu, gerra aurreko eskola txiki baten lekukotza zuzena, ia denak 2019-an ikerketan aditu nintzenean zenduta gongo zirenak, eta jaso direnak ez ikerketa akademiko batean bildu direlako testigantza horiek, baizik eta eskola batean, eskolako lan batean jaso zirelako, eta eskolako lan hori eskolan bertan bazegoelako, eta nik deialdia zabaldu nuenean antzeko gauzen bila konturatu zirelako. Orduan, ez dakit, jakintza sare herritar horiek aktibatzeko balio duela iruditzen zait. Eta hori lotuta igual, seguro asko ez beti, baina nire kasuan, agian itxasorenean ere bai, ikerketa herritar honek badu tokiko ikuspegi bat, eta tokiko ikuspegi bat case studyetatik aratago, edo case studyak ez direna. Ze akademian badaude alako lanak, daude teoria orokor unibertsalak esango dugu, eta hoien aplikazioak kasuz kasu. Honetan nik uste jakintza beste modu batera sortzen dela, eta dela gehiago, nik iker eremu bat, ikertzeko eta eragiteko eremu bat dut, eta han ze jakintza sare abian jartzen diren, eta ze ezagutza sortzen diren, beste erabatera artikulatzen diela. Orduan, tokikotasun horrek, edo ez dakit, taldetasun horrek, nik uste gehitzen diola ikerketa herritarari, zer bereizgarriren bat. Bai, etxetik mundurako ikerketa zaritu ginen bigarren saioan, okerrezpa naiz behintzat, eta hor ere, horrelako gaiak ateratzen ziren, ez? Testu inguruari lotutakoak, zein garrantzitsua zen ere lekuan lekuko ikerketak egitea, baina baita ere harremanetan egotea, munduan zehar, ez? Dauden beste ikerketekin, Marta, zuen kasuan, nola ikusten duzu? Bale, ez errepikatzearren, ez? Esan dituzuen gauza batzuk ere nik banituen, baina guretzat oso garrantzitsua da, herri mugimenduetatik, bentsat gure kasuan, ez? Sortzen den zerbait dela, ez? Militantziaz egindako zerbait, eta nolabait zentzurretan uste dugu, kasu honetan, ez? Euskal Herriko boieren mugimenduari, ez, horrela behitu dela iker zerbait baldin badago, baina, ez, zeo zer badabil, ez, egiten diola ekarpena, ez, nola bai delako, historia bat berra eraikitzea, hor dagoena, eta baita ere, nola bait kokatzen gaituelako, edo jartzen gaituelako atzera begira, eta ikusten dugu ere, beste mugimendu batzuekin gertatzen den moduan, belaunaldien arteko transmisioa beti ez dela, oso errasa, beti ez dela, ez, oso emankorra, eta, honek horretarako aukera eman digu, ez, eta baita ere izan da bide bat, pertsona hauek parte hartzeko jardunaldietan, ez, eta gero,
iruditzen zaigulako, eta hau da ere beste eremu batzutan gertatu izan dena, baina adibidez, LGTB kontuekin lotuta egon diren zenbait auzietan ze geratu den, adibidez, ezkontzaren inguruko eztabaidan, askotan lorpen moduan irakurri izan dena, oso kritikatua izan da, eta adibidez Euskal Herriko lesbiana feministen kolektiboek kritikatzen zuten, edo, ikustea ere, azkenengo 40 urte hauetan, Mariken eta boieren arteko harremanak nolakoak izan diren, aldakorrak izan direla, horrelako guri horrelako zerbaitetarako aukera eman digu, Nik dena dela, igual gero sakonduko dugu horretan, baina batzutan zalantzak ditut, hau bada modu batean egindako ikerketa bat, baina erabili ditugu, unibertsitatean egindako masterra mailerako lan batzuk, herrigintzak sortutako material gehiena da erabili izan duguna, eta baita ere, kooperatiba batzuk egindako lan batzuk. Ez dakidala nik oso ondo non kokatu, Orduan, hoize. Baina bai da, iturri guztietatik edaten duena, eta aldi berean ze ekarpen egiten ditu ikerketa mota honek zergatik da garrantzitsua, bi iturri hauetatik edatea, nik uste dute oso argi gelditu dela zuen erantzunetan, baina agian azpimarratu behar da, herri jakintza hori bi lekutan egon daitekela, eta bi alde horietatik elikatu daitekela, askotan akademiari bakarrik ematen zaiolako zilegitasuna edo pixua, eta hori baino zabalagoa delako jakintza, Ikerketa egiterako garaian nolako zailtasunak izan dituzue? Ez dakite hasiko naiz Marta zure gandik? Bale, guk izan ditugun zailtasunak izan dira, alde batetik nik lehen aipatu dut, horrelako prozesuetan batzutan denbora, ez dira horren zigortzailea edo, baina gure kasuan topaketek data bat zutelako, eta momentu horretarako egin behar genuen, edo antolatu behar genuen erakusketa. Gainera izan zen, bilera batean elkartu ginen 6, gero geratu ginen 4, denek esan genuen, ez daukat denbora gehiagirik, eta bukatu dugu, Bigarrena da izan da, baliabideak, ez dugula, diru iturri handirik izan, eta gero ere, guretzat nik uste dut gertatu den gauza bat, 4 pertsona egon gara egiten, bat Gamarten bizi da iparraldean, bestea Nafarroako herri txiki batean, eta beste 2 Hernani inguruan. Orduan, batzutan gauza batzuk egin daitezke virtualki eta ez dakiz zer, baina, bilera badaukagu bihar, geratzen gara aurreko egunean, juten gara zure etxea, antxailo egiten dugu, orduan, hori ere horre egon da. Eta gero, nik uste dut ere, koitza nonbaitetin gentozela, hori uste dut aberasgarria izan dela, baina adibidez, ez zegoen gure artean inor, ez dakit erakusketak egitera dedikatzen dena. Edo, ez dakit erakusketa jartzen egon ginenean leitzan, agertu zen, itziar lagun bat argazkilaria dena, eta blakoetan, eta bera, 10 minututan egin zituen gauza batzuk, esaten genula, azepena, ezarela, orduan, guk gauza batzutarako begia izango dugu, baina beste gauza batzutarako. Orduan hori gertatu zaigu. Antolatzea ere eta askotan saretze horrek ematen dizkigun aukerak, eta batzutan, nik uste dute herrigintzak ere badaukala, dagoen horrekin aurrera egiteko, eta asko bolondrez lana dela, orduan dauden baliabide horiekin aurrera egitea, Itxaso? Bai, gure kasuan zailtasunekin jarraituz egia da, zuen kasuekin, Martanen kasuekin ezberdin duta, adibidez, guk errenterian garatu dugu ikerketa, baina guk ez gara errenteriarrak. Orduan, ardura handia sentitu dugula testu inguruarekiko, eta batez ere, parte hartu duten pertsonekiko, eta harreman horrekiko, hau da, nola heldu lekura, eta gero batez ere,
zer geratzen da hor, nola egin itzulera, zeran esen lan egin apur baten modu estraktibista batean, ez da niban atorona eta gero banoa, eta hor, bueno, zailtasunak, gure kasuan, irigintza esparruko ikerketa bat izan da, irigintzaren pentsatzetik egitera doazen prozesuak oso geldoak izaten dira, geruza asko ikutzen dituztelako eta prozedura asko daudelako, orduan adibidez, noradoa hau, zelako impacto eukiko du honek, gero edo noiz eukiko du impactua honek pertsona horien eguneroko bizitzan, eta beraien hiri inguruetan, hori bada nolabait izan da, zailtasun bat, edo... Buruan izan duzuen zerbait igual, ez? Bai, edo frikzio bat, ez da? Ulertzea gure ikerketan bai zegoen ekintzarako bokazioa eta eraldaketa nolabait tresna bat sortzeko bokazioa, ja aplikagarria dena eta izan ere egun errenteriako udala aplikatzen ari dena gainontzeko osoetan, baina hala ere hortik eta onurak edo aldaketak ikustera testuinguru errealean, denbora behar da. Bai, denbora behar da, eta hori kudeatzea ez da erreza. Bai. Askotan gertatzen zaigu ez, emaitzak hemen eta orain nahi ditugula, baina prozesu hauek denbora behar dutela. Eta askotan ere, ez izatea goitik berako prozesu hori ez, naiz eta herrigintzaz hitz egiten ari garen, ez izatea inposaketa bat, edo behintzat jartzen den zerbait egin behar bat ez, baizik eta, zentzu guztietan elikatzen den zerbait ez, aritz ez dakit zuen kasuan. Bai, gure zailtasunak badute lotura esan dituzuen gauzekin, iraunkortasun hori lortzea adibidez. Guk bai izan genuen zortea edo lotxagabetasuna, aldun dira joan eta esateko aizue hemen sekulako ikergaia dago eta inorrez dari ikertzen ez unibertsitatean, ez hortik kanpo, eta uste dut gu jende egokia garela honetarako, esan dugunagatik auzi sozial honi erantzun nahi diogulako eta kokatu daudelako herrietan, eta orduan hor baliabide aldetik izan daiteke babesa izan genula, ni aritu ahal izan nintzen ikerketa gidatzen egun erdiz 3 urtez, eta hori herri mugimendu batean seguru asko txollo bat da. Salbuespen batez. Baitare. Era berean, uzten zaitu ikerketaren ardura osoa zure gain daukazula. Eta autonomia osoz alde onerako eta txarrerako. Orduan, hor alde batetik zailtasun hori bada. Zure ikerketa daukazu eta ez daukazu daukazu harreman sare bat edo babes sare bat, baina ez akademia atzean edo ez instituzio ikerketarako egindako instituziorik atzean. Erantzunkizun bete motxila ez? Bai, eta gero baliabidei dagokienez, hasteko esan dut salbuespen eta txollo bat izan daitekela, baina pentsatzen jarri ezkero parean geneukan erronka eta olako ikerketa sozialek beharko luketen babesa, utxaren urrengoa dala, ez? Jarri daitezke 4 pertsona guk egin ditugun ikerketa egiten, eta asko zobea aterako zen, eta berdin garrantzitsua izango zen hori egitea. Eta diruaz bakarrik ez hitz egiteko, hor badago beste aldaera bat, unibertsitatetik kanpo baldin bazaude, ikerketak egiten, zuk eduki dezakezu metodo zientifikorik onena, eduki itzazkezu erreferentzia teoriko eta historiko oberenak gogoan, baina ez daukazu sarbiderik, kasu askoetan, artikuloetara, liburuetara, eta hori, jakintzaren privatizazio hori, niretzako oso bistakoa izan zen, alde batetik unibertsitatetik nentorrelako, eta banekielako zertzen, aldizkari batzuetara sartu alizatea dirutza ordaintzen duelako unibertsitateak, eta hori gabe gelditzen zarenean, konturatzen zara justu zenbat jakintza dagoen hor kandadutxoarekin ireki gabe ez. Orduan hori ere zailtasun bezala bizi izan nuen, zailtasun potolo gainera, ez? Aitu behar dezulako, liburutegi espezializatu gabe, ze horiek ere sarbide itxia daukate askotan. Hor badago
gure ikerketa sistema publikoak ere zenbateraino herritartzen duen ikerketa edo zenbateraino den, bueno, sistema publiko horren parte diren ikertzaileek erabili ditzazketen referentziak, baina hortik kanpo daudenek edo geratu direnek baliatu ezin dituztenak. Iruditzen zaitagian horrek ere ekarri dezakela, ez? Prestigio gutxiago izatea ikerketa mota honek, ez? Azkenean unibertsitate edo akademian egiten den ikerketa eta herri ikerketa horretan arrakala hori, ez? Handitzen da, ez? Ez dakitaritz nola ikusten dezun pixkat gai honi buruz hitz egiten ari zinelako eta agian segida emateko. Prestigioaren kontua ez dakit, lehen pertsonan, ez dakit, bizi dudala esan dezakean, bueno, Martak ere aipatu du, oso gauza nasiak izaten dira askotan, edo ikerketan jardun duen jendea da gero herri ikerketan, edo herri mugimenduetatik ikertzen ari dana, orduan hor badago alako konotazio kontraesankor bat, nik unibertsitatearen kontra edo unibertsitatea prestigioa eta kaleak ez esatea ez du zentzurik 2 urte lehenago unibertsitatean lanean ari baldin banintzen edo ikerketa egin bitartean unibertsitatean ordezkapenetan baldin banegon. Hala ere, esan behar dut, bueno, olako ikerketetan beti dagoela susmoa gainean, bueno, agian hau ez da hain serioa edo ez dira hain zientifikoak. Hain profesionalak. Profesionalak ez dira. Irismen gutxi dute, ez dakit, badago alakorik, baina buelta manda unibertsitatean ere badaude, ez dakit, ikerketak serian egiten direla, publikatzeko ikerketatxoak direla eta ez hainbeste esanguratsu, material esanguratsua lortzeko. Meritokrazian sartutako. Bai, orduan nik uste alde bietan daudela prestigioa urratzen duten gauzak, eta alde bietan daudela, bueno, ondo eginezkero, balio epistemiko batzuk jarraituzkero, ikerketa esanguratsu eta txukunak ateatzeko bideak. Bai, Marta, zu ere unibertsitatean irakasle zaitu, ez dakit nola ikusten dezuna. Nik pixkat hitz egin da, orain egin dugun honetatik, hitz egiten genuenean gure artean galdera hauek prestatzen, zeni hemen ari naiz hitz egiten, baina Marta Jenofa eta Klararekin prestatu ditugu galderak, ez, eta egia esateko guretzat prestigioa ezen keska bat, eta nik esango nuke, gainera ados nagoela aritzek esan duen gauza batekin, baina agian beste interpretazio bat egin da, dela nik egin dut ikerketa herri mugimenduekin unibertsitatetik, eta uste dut egiteko aukera izan badugu, izan dela herri mugimendutako kide eginelako, orduan badagoela ere, uste dut herri mugimenduekin ari bagara lanean, herri mugimenduetatik ari bagara erresagoa dela. Eta gainera, nolabait badagoela konfidantza puntu bat, unibertsitatetako behintzat ez dakit, ez, talde batzuekin edo pertsona batzuekin ez dagoena, ekstraktiboa egon delako. Orduan, esan nahi dut, beste erabatetara irakurri aldugula, ez? Nolabait, herri gintzatik egiten den herri ikerketa, badauka, herri mugimenduaren, ez dakit, sostengua askotan, ez? Eta bestea, batzutan mesfidantza daude, arrazoiarekin. Egia da ere, bestela, aipatzen ditugun ezaugarri hoiekin, badagoela unibertsitate barrian egiten den ikerketa. Orduan, lehen esaten nuena, ez? Eremu batzuk, non dauden mugak, ez? Eta ekarriko nuke gauza bat, nire keska bat dena, eta uste dut, badela, ez, bide bat gauza batzuk jorratzeko edo erabiltzeko ere, nik uste dut azken urtetan egiten ari diren gradua mailerako lanak eta master mailerako lanen edukien artean asko eta asko herrigintzarekin lotuta daudela, eta asko datozela, herri mugimenduan dauden pertsonek egite dituztela ikerketa batzuk, ez direla bakarrik edo ez daudela bakarrik begira, beraiek gradua lortzeari begira, baizik eta, berpentsatzen direla baita ere, devoluzioak edo sortuko diren materialak nolakoak izango diren, eta baliagarriak dira beraien kolektiboentzat. Ez orduan, hori jarri nahi nuke mai gainean, ez? Bestela, ikargi daukat, eta eremu bietan ibiltzen ez, eta badakit badaudela, ez, ezberdintasun batzuk, eta baliabidena hor dago, zenbat denbora daukagun, eta horrelako gauzak, ez? Zer, egon behar badugu, ez dakiz zenbat ordu lanean, ez? Gauzatzuk egiteko besteak ez ditugu egin, baina pixka bat hori
hori ekarri nahi nuke, ez? Ba, lehen esaten nuen, guk adibidez, erakusketa hau sortzeko, pues erabili ditugu, izilduko naiz, erabili ditugu hori, ez dakit, Amparo Biarena edo Maialen Arangurenen testuak direla akademikoak, eta baita ere, pues ez dakit, aldizkariak, ez? Bai. Justu hori esan behar nuen, justu ukipena dagoelako unibertsitate eta herri mugimenduen artean, herri mugimendu edo alako ikerketa, herri ikerketak esango du, egiteko erreferentzia teoriko interesgarriak sortzen dira unibertsitatean ere, eta hor gogoratzen naiz, ez dakit Marta zu bertan zeuden, baina otras formas de reconocer, ateatzen ni ikerketa egiten hasi bita berehala. Eta hor bazegoen, justu esan ditudan, herri jakintzak aktibatzeko estrategiak, edo haiei harreta nola jarri, ikuspuntu ez extraktibista horretatik, eta esan nahi dut, ez daudela, versus hori unibertsitate eta herri ikerketan artean, ez dala ikerketari dagokionez behintzat, ez dala hain nabarmena. Agian baldintzak edo instituzioak antolatzeko moduak, jerarkiak, horre hon daitezke talka egia. Bai. Eta nik gehituko nuke, ez dela horren nabarmena, unibertsitatea barruan ikerketa egiteko modu batekin, ez? Badago beste bat, era bat, ez? Ezberdina dena, eta nolabait, zelen itzasok esaten zituen gauza asko, era bat ados nagoela zurekin dela, ez? Ez hitz egitea, ez ikerketa objektuari buruz, baizik eta subjektuei buruz, ez? Ikustea, ez? Prozesu badela, ez dakit, baina ardura guk dugula, olako gauzak nik uste dut unibertsitate barruan zenbait ikerketetan kontuan hartzen direla, ez guztietan, ez? Baina, eta hor, Aritzek esaten zuenaren bide horretan nik uste dut badagoela jendea lan egiten ari dena, ez? Badaudela nolabait ekimenak, ez? Ustartzeko gauza horiek eta loturak sortzeko, ez? Eta adibidez mugarik gabeko ingenieritzako lagunek urteak daramatzate, ez? Horrelako prozesuak sustatu nahian. Orduan, hor badago zerbait interesgarria izan daitekena ere. Bai, nik nahi dut sartu hirugarren hanka bat, zari gara erregintzaz eta akademiaz, baina guk adibidez kooperatibatik eta hirigintzaren esparruari dagokionez, eta hau pentsatuz, hirigintza feminismoaren begiratik apur bat azken hamarkadetan gure testu inguruan egonda kriston jakintza sorrera bai akademiatik, baina baita proiektuak garatzen, eta kasu askotan ez da jakintza sortzeko modua izan da disiplinaren paradigma aldaketa bat behar izan da, proiektuak egiten hasi gara udal administrazioarekin edo elkartegintzarekin, horrek identifikatu arazi ditu kezka batzuk eraman dituenak sakontzeko eta lan hildoak eta ikerketa hildoak ireki dituena, eta nolabait jakintza sortzen ari dela egitetik eta teorizatzetik edo hibridotasun horretan. Baina esan nahi dut, guk adibidez aurkeztu genuenean guk errenterian garatutako ikerketa garatu genuen udalaren beka bati esker. Eta hor, aurkeztu genuenan proposamena eta atera zenean ebazpena, gu jaso genuen rekurtso bat esaten zuena deigarria zela gure talde irabazlearen ibilbidea ikerketa eta mundu akademikotik hain urrun egonda ia zelan eman ziguten. Eta guk akademian modu ortodoxo batean ez genukan ibilbiderik, baina kooperatibatik bai genituen biliburu argitaratuta, gutako kideok ere artikuluak publikatuta, kide batek emakundeko beka batekin ikerketa bat garatua zuen, inkluso predoktoretza formakuntzak eginda, eta hori nik uste dut guzti hau pertsona asko edo modu hibridoan ulertzen dugun arren badagoela nolabait jerarkia sozial bat edo marko sozial batzuk ulertzen dutenak ikerketa legitimoa dela akademiakoa eta bestea nik uste dut badagoela hor nolabait
Igual zurruntasun hori, ez? Era bat adoz, nik beste esaten nun, badaudela nahi baldin baduzu reskizio batzuk, eta eta gehitu nahi nuke gauza bat, eta hau publikoa izango denez, azpimarratu nahi nuke, dela niri harrigarria egiten zaidala unibertsitatean lan egiten ari garen pertsonek horrelako deialdietara aurkeztera. Osea, uste dut beste deialdi batzutara aurkezteko aukera dugula, eta orduan deialdi hoiek beste bantzuetzat utzi beharko genituzkeela. Eta da aldarrikapen politiko bat, osea, badaramat urteak egiten, baina iruditzen zait, ez dela gure tokia. Makundek edo udalek zabaltze dituzten ikerketa beka hoiek, beste batzuentzat izan behar dutela. Naiz eta batzutan kontratuak izan beharko lituzketen, eta ez bekak. Hori ere beste historia bada. Hor dagoela ere... Itzegin izan dugu prekarietatea, eta horrek ere ekartzen duela, ez bekadune izatea, edo ez diru laguntza bat izatea, kontratuen bidez, Marta esaten ari zen bezala, ez hor, sortzen dira hutsuneak ere, eta oso interesgarria ere hausnarketa hori, ez, deialdi asko daude, guri ere iristen zaizkigu unibertsitatera, eta azkenean norberaren esku dago, ez, aurkeztea edo ez aurkeztea, eta agian beste erabateko muga edo beharko genuke, ez, beste kolektibo, beste espazio, beste ahots batzuk ekartzeko eta entzunali izateko, askotan ez dagoelako, ez aukerarik horretarako. Gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zuen ikerketa, edo zuen lana nola lotzen den herri ikerketari. Ez dakit itxaso nahi dezun hasi pixka bat komentatzen, eman dizkigu zu zertzela da batzu behintzat, errenteriako udalari buruz hitz egin duzu, proiektu horri buruz, hor ere esan dizueten kritika horien inguruan. Bai, igual azalduko dut apur bat ikerketaren muina zein izan den, ez dute lehen azaldu. Eta nik uste ikusentzulea gogoa daukatela ere, jakiteko. Ez duk egin duguna izan planteatzen genuena zen, aztertzea errenteriako lau auzoren forma urbanoa, lau auzo 50. hamarkadatik 60. hamarkadara eraikiak, hamarkada ezberdinetan, apur bat eginez genealogia historiko bat ulertzeko auzoien forma zergatik den horrelakoa, oso lotuta dagoelako, 20. mendeko arkitektura mugimendu modernoak sustatu zituen premisekin, bai higienismoarekin lotuta daukatena, funtzionalismoarekin, hori nola gorpuztu den frankismo garaiko arkitekturan, izan dena garai bat gure hiri eta herriak oso asko industrialak izan diren enean, asko hasi direnak, eta apur bat lotura hori egiten genuen, eta baina gero ikerketaren bigarren parte batean egiten genuen zen, auzo hauek beraien diseinuan eta sorreran ez dutenak jarri herritarraren eta auzokideen eguneroko bizitza zentroan, ez da, beste variable batzuk egon dira hor, nola erantzuten diote gaur eguneroko bizitza horri, eta hauen forma urbanoak ze puntutara arte errazten edo zailtzen du herritarren arteko harreman komunitarioak sortzea. Eta hor bai, parte hau bai bazen apur bat gaur ekintzara bideratuago zegoen parte bat, sortzen genituelako azterketa parametro batzuk baliagarriak izan daitezkenak gero, gaur egungo auzoak aztertzeko begirada honetatik, bai. Bai, Espainiar estatuan ere egin izan dira, ez, gisa horretako ikerketak, hiri desberdinak aztertu ere izan dira, ez, nolako konfigurazioa sortu den, horrek ere nolako auzoak eta herritarrak eta harremanak izatera iritsi den, Madrilen badago uste dut kasu bat oso esanguratsua dena, ez, zerbitzuen inguruan, baina etxe bizitza berak eskaintzen ditula, eta gaur egun ere gure herrietan iruditzen zait horrelako eredu gehiago ditugula, ez, eraikinean bertan coworking espazioa lana egiteko, gimnasioa, pistina, aisialdia, ludoteka, eta hori dena etxetik atera gabe, ez, orduan. Bai, kasu honetan, herri ikerketarekin lotura zuzenen esango nuke dela, azkenean jartzen zuena zentruan herritarren eguneroko bizitza, eta gero beraiekin garatu du, jakintzaren sorrera ulertzeko zolan funtzionatzen duten auzoek, ezinbesteko izan dela, elkarrekin lan egin dugula, eta espazio komunak sortu ditugula, eta
hori. Bai, hor hartu eman hori, ez, egon dela, baina, badaudela, ez, beste adibide batzuk, segun eta herria edo hiria edo auzo hori nola konfiguratzen den, praktika batzuk sustatzen dituela, edo beste batzuk, ez, orduan... Bai, eta askotan da zerbait, ez garen oso kontziente, edo hirigintza ulertzen da badela zerbait askotan, eszenario bat sortzen diguna, eta gu hor mugitzen garena harremanik ez balego bezala, horren forma eta horren formarekin, eta gure egiteko moduarekin, eta guztiz harremanduta dago, bai, orduan... Eta horre ikerketa eta arkitektura feministak ere ez egin duen ekarpena, osasunari lotutakoa, ez, natura edo espazio horiek egotea, ez egoteak, horrek ere gure osasunean eragina. Gure ikerketa feminismoaren begiradatik garatzen zen hirigintza feministaren premisetatik eta ikuspuntu horretatik esplizitatu nahi dut, hitz egiten nahi naizen guztiak hortik edaten du, eta apur bat hortik dago bokazio hori dauka. Horregatik keinu hori ere ez, nola konfiguratzen den espazioak ere, eragina duelako, ez, gezurra badirudi ere, ze leno aurreko saioan hitz egiten aritu gara ere, generoaren inguruan, eta horrek ere, nola ardazten duen, ez, ikerketa egiteko modua, edo begira da bera ere. Bai, non jartzen duzun fokoa ere, ez da, eta nondi begiratzen diozun disiplinari berari, eta nola egiten duzun, bai, guztiz. Hori da, aritzuen kasuan. Bai, gure ikerketa, esan dut, dala euskararen edo komunitate euskaldunaren ulertuta euskararekiko posizionatzen zen jendea, hitz egin, hobeto, okerrago, baterez, azkenean mende askotako historia begiratu dugu, eta hor testu inguru oso desberdinak, ikerketa jarduera oso desberdinak, lehenengo urtean egin nuelako gerra, 36ko gerratik 80ko hamarkada bitartekoa, eta hor protagonistekin elkarrizketak egiteko aukera neukan, urrengoan artxibo lana zen asko, 19. mendeko eta pizkunde garaiko euskalgintza, euskararen bilakaera ikertu nuelako, eta gero ja 18. mendetik atzerakoan, hori izan zen pixkat piztinara botatzea, ze hor urrun gelditzen ditzazkidan, artxibo lanak eta zirela, ez? Orduan, oso, ez da nola esan, ikerketa zabala zen, horretik esaten dut beste 3-4 pertsonak lagundu izan baliate, askoz ikerketa esanguratsu bateako zela, baina, beti zeukan ikuspegi hori, problematizatzeko euskararen bilakaera Tolosaldean. Ze beti entzun izan dugu Tolosaldea badela euskararen arnasgune, euskararen zentro, eta ematen du horrek problemarik eza ekartzen zuela, edo ezagit, beti askotan aztertzen direlako euskararen gaiak, euskaldun edo ez, zenbateko euskalduntasuna, eta ez delako hainbeste aztertzen euskalduntasun horrekin lotutako bizipena zeintzuk diren. Ez delako berdina 19. mendean edo 20. mende hasieran euskarak prestigio arrastorik etzeukenean Tolosara jetxi eta jauntxo baten eskame den emakume baten euskalduntasuna, edo garai horretan bertan ikasketak egin eta EAJaren bueltan politizatu eta euskaltzaletu den poeta baten euskalduntasuna, ez da, askotan fokoa jartzen da poeta horretan, eta ez ari zerbitzua ematen zion neskamean. Olako klase ikuspegiak, hirigintzak ere, 50-60ko hamarkadan, batez ere Tolosan, zentro industrial bezala izan zuen bilakaerak, eta hor hizkuntza nola diseminatu zen, edo ordura arteko immigrazio euskalduna zen, eta ordutik aurrerakoa ez, eta hor sortu ziren sareak eta teinkak ere ikertu ditugu, eta, ezagit, nik uste dut oso kokatua dela herrian eta herriko minetan ere askotan, ez? Baserri usaina dutenen lotxa hori, euskara ikasi berri duten, euskaldun berri deitu hoien lotxa hori, batzuk euskaraz bakarrik zekitelako eta beste euskara oso gutxi zekitelako. Halako gauzak atera dira eta horren aurrean egindako saiakera ia beti herritarrak, ze instituzioek oso gauza gutxi egin dute historikoki. Orduan, nik hortik lotzen dut herri ikerketaekin. Nola baiteko genealogia bat
herritarrek eurek euren arazoi, hizkuntzari dagokionez izan dituzten arazoi, ze irtenbide ematen saiatu izan diren. Pixka bat gogorarazi dit ere, Gontzal Carraskok aipatu zuen bere ikerketan trikitiaren inguruan lan egin duela eta oraindik nola baserri munduarekin lotzen jarraitzen dugula neurri handi batean, naiz eta beste ibilbide batzuk egin dituen, ez? Baina oraindik ere imaginario kolektibo horretan daukan pixua, ez? Eta orduan fokua non jartzea komeni zaigun, ahotsa zeini ematea, nondik begiratzen diogun eta nondik jasotzen dugun, ez? Eta baita ere, ikertzaile modura nola egiten dugun hori, eta behintzat edo gutxienez, hausnarketa txiki horretan sakontzen hastea, ez. Gero hortik etorriko dira, ez. Marta, zuen kasuan. Gurean nik esango nuke herri ikerketa dela, delako asamblada batean sortutako proiektu bat, ez. Horre, boiotopaketetan antolaketan egon zanolako asamblada historiko bat azaroak 4 Gasteizen zeinean erabaki genuen jende askoren artean, 70 pertsona egon ginen, ez zeintzuk izango ziren edukiak, eta antolatu ginen talde desberdinetan, batzuk ziren, bat zeuden batzuk aurretik, ez, labe taldeak eta hau opil talde bazan, ez, eta zeintzu horretan orduan bada, seguraski nire kideek aurkeztu dutena, baino askoz gauza xumeagoa, guk egin nahi genuen erakusketa bat lehen esan dudan moduan, eta baita ere solasaldi bat belaunaldi desberdinetako pertsonekin, eta erakusketarako materialak bilatze horretan baita ere, hori erabili genuen beste belaunaldietako pertsonak ez, erakartzeko batzuk Kanarietatik eta dena etorri zirela, ez? 70 urteko emakumeak, eta gure kasuan, hori, zentzu horretan esango nuke dela, ez, herri ikerketa, eta baita ere, herri mugimendutatik sortutako materialak erabili ditugulako batez ere. Eta baita ere, herri mugimenduak sortutako artxiboetan zeudenak. Bai, emaginen egamen, baita ere ez, Bilboko Laboesan daudenak edo aldartak dituenak, baina oso lotuta egon dela, ez, herri ekimenetatik sortu diren materialekin. Eta gure kasuan ere, devoluzioa edo, zer egin nahi genuen horrekin, Leitzan egin ziren boiotopaketak, ja jakin genuenean non ziren, erabaki genuen, erakusketaren zati bat torren jarriko genuela, ez, nolabait torre delako taberna, eta hortikan jende, tabernetako bat, hor jende pilo bat pasatzen da, orduan, ekainako 28rekin lotutako kartelakan jarri genitun, eta hor egon dira, ez bakarrik boiotopaketak bitartean, baizik eta denbora gehiago, ez, eta erakusketaren beste zati bat, 5 zati ditu, jarri genuen antzokian, eta horra, jun behar zenun horra hori ikustera, ez, orduan, eta baita ere, sortu nahi izan dugu zerbait, ez, topaketak pasatuta gero iraungo duena, ez, orduan orain Hernanien dago oraindik, ez, astelenean daukagolako ekitaldi bat Anari eta Maialen eta Elipagolarekin, eta horrekin pixkat itxiko dugu, baina gero gure asmoa da, mugitzea, ez, eta horrekin pixkat, jarraitzea eta herrietara eramatea, ere. Eta horri lotuta ez dakit ikusten zuen ikerketa lotuago dagoela edo gertuago dagoela herritarren gandik? Ez dakit, niretzat da, ez dakit, antolakuntza politikotik sortutako zerbait, antolakuntza politikoari begiratzen diona, nolabait, ez aztertzen duena da, zenolako, ez, batez ere zenolako lesbiana eta boieren kolektiboak egon diren, zenolako eztabaidak egon diren, zenolako harremanak egon diren beste herri mugimendu batzuekin, adibidez, zenbat irratsaioak egiten zirela, ez, irrati libretan, edo insumizioaren mugimenduarekin loturak egon direla, gerraren kontrako mugimenduarekin, ez, edo Bilboko, ez, udalak momentu batean atara zuen, ez dut goratzen nola den izena, baina hori araudi hori, ez, ze gauzak egin ezin duzu kalean zure laguna hartu eta ez morreatu, olako gauzei ere harreta jarri diegu, ez, ikusteko, ez, herri mugimenduen artean ere lotura gaudela eta historikoki ere egon direla. Eta momentu batzutan, austuratxo batzuk ere, bai, orduan, hortxe. Talkak egon direla, itxaso zuen kasuan uste duzu bai gertuago dagoela ikerketa egiteko modu hori herritarren gandik? Ez naiz kapasa esaten gertuago zer baino gertuago, esan dut, ni ez naiz akademian aritu, orduan versus horretan apur bat, baina egia da, guk kooperatiban egiten dugun jardunagatik, esango nuke bagaudela nolabait
konektatuta bai egunerokotasuneko behar batzuekin, erronka batzuekin, eta zentzu horretan esango nuke dagoela nolabait konektatuta herritarrekin. Apur bat kezka horietatik sortzen den ikerketa delako, eta bebai kezka horietan eragiteko tresnak sortu nahi dituen ikerketa bat delako, orduan, bai. Badago ez, gertu, orduan. Naia badago, desde luego, bai. Bai, aritzuen kasuan ere. Nik uste agian berez gertuago ez dagoela ikerketa, ez duela zertan egon behintzat herritarrengandik, baina, beti dagoelako arriskua, ikerketa bukatu bai, baina gero haren divulgazioa eginez, eta ikerketa kajoi batean gelditzeko, baina uste dut halako ikerketetan jatorrian ja badagoela gizartean ere egiteko modu bat, eta horrek behartzen zaituela lehentasuna ematera, herritar hoiekin elkarrizketa bat bilatzeari, edo divulgazioari garrantzi handiagoa ematekoa, ze berez agian ikerketa hauetan ere badago paperretan publikatzeko ondorio esanguratsuak, eta hor egon daiteke mamia, baina gure kasuan behintzat oso argi zegoen lehentasuna zela parte hartu zutenei itzultzea ikerketa, eta gainera ez izatea modu, ez dakit, oso aseptiko, oso abstraktuan, eta horregatik bilatu ditugu zabalkunde eta divulgazioa begira formato, herritarragoak, hurbilagokoak, Joseba Tapiarekin hitzaldi musikatuak, bere kantu historiko zenbait hartuta, edo marrazkilariekin egindako hitzaldiak, ez dakit, 100 urte bete zituenean Tolosako lehenengo ikastolak, bildu genituen ikasle hoiak, gerra aurreko bizirik zeuden ikasleak, eta haiei omenaldi moduko bat egin zitzaien, eta azaldu genien pixka bat, beraiek parte hartu zuten mugimendu, ikastole mugimendu hori, nondi zetorren, ze testu ingurutan zegoen, jubilatuekin ere egin ditu halako saioak gaur egun, jubilatu talde bat dagoelako, eta eskatuta, eskoletara ere ari gara ikaslei ikerketa gerturatzen, orduan, lehenengo helburuak dira herritarrengandik gertu egotea ikerketa honen emaitzak. Eta, Marta, zuen kasuan, ez dakite herritarren gandik hori gertuago dagoela iruditzen zaizue zuen ikerketa. Lehen esaten nuena, ez? Uste dut, herritar moduan sortu dugun zerbait dela, eta, herritarren kolektibo bati begira, baina baita ere ideia dela, gehiago mugitzea, eta beste herri batzueta eramatea, eta nola izatea sarrera libre duen erakusketa bat. Gurean ez dago artikulurik, ez dago, holakorik ez dago. Bai dagoela, atarako den liburu batetara zerbait eramateko asmoa, baina hor geratzen da. Oso hori baizela helburu zehatza, eta erakusketa sortzea, eta Eta ikusten ditut, divulgatzeko eta zabaltzeko molde desberdinak agian akademian edo unibertsitatean ohituta gauden horretatik kanpo, arlo batzuetan edo behintzat, arlo batzuetan esango nuke, erakusketarena edo bestelako egitasmo batzuen bidez, zabaltzea. Gustatuko litzaidake labur aipatzea, ea euskarak zeleku daukan zabaltze hori egiterako garaian. Aritzuen kasuan ikerketa euskarari lotuta dago, baina zabaltze lana egiterakoan ere? Neurri handi batean, lehenik eta behin iker objektuagatik, edo gaiagatik beragatik, baina baita, Tolosaldean ere, eguneko handi batek euskara ulertzen duelako, eta herritarrengana gerturatze horretan, planteatu ere, askotan ez dugulako planteatu, beste hizkuntzarik behar zenik, ezpada oso gauza konkretuetarako. Orduan, oso modu naturalean ateratzen zaigu euskaren historia Tolosaldean euskaraz kontatzea. Itxaso zuenean? Gure kasuan, ikerketa euskeraz publikatu dugu, ze publikazio bat egin genuen,
eta egin izan dugu hitzaldiren bat apur bat emaitzak asaltzeko eta bar, baina hor bai ematen zitzaigun paradoja bat, hitzaldi euskeraz, publikazio euskeraz, lan euskeraz, baina elkarlanen aritu garen herritarrak asko erdaldunak izan dira, 70. hamarkadan estatuko beste lurralde batzuetatik etorritakoak zirelako, orduan hor, bueno, galdetu izan digute jota, publikatuko da gaztelaniaz, da, bueno, hor bai eman da arrakala bat, bueno, ez dakit. Kasu hortan hori Espainiatik etorritako migratzaile horiek, edo herritarra horiek eskatutakoa, ez? Bai, egin izan ditugu aurkeztu dugunan publikoki, hori euskeraz egin dugu aurkezpena, baina, bueno, itzulpengintza zerbitzuarekin eta bar. Gaur egun agian badaude, ez? Tresnak eta bide desberdinak hori egin ahal izateko edo beste modu batera ere, ez? Hizkuntzak malgutasunez erabiltzeko eta herritar guztiei zabaltzeko, ez? Baina, beti ardatza euskarak izan da, ez? Horretan, baina bai, kasu batzuetan agian errexagoa da edo baita ere, hori berez ateratzen zaigu eta bestetan behintzat hizkuntza bada hausnarketarako beste elementu bat, ez? Eta nola egin, zer egin, nondik heldu, ez? Marta, zuen kasuan? Gure kasuan, antolakuntza orokorra, boiotopaketen antolakuntza euskeraz gauzatu da, esan nahi dut gure asambleak eta euskeraz izan dira, gure lantaldean euskeraz lan egin izan dugu, egia da, solasaldian euskaldunak ez ziren hizlariak egon zirela, eta orduan, hori itzulpen zerbitzua egon zan, eta erakusketari begira, guk idatze ditugun testuak euskeraz, gazteleraz eta frantzeseraz idatze ditugu, baina dira, oharrak eta horrela, eta gero, jatorrizko materiala jatorrizko hizkuntzan daude, eta hor batzuk daude euskeraz, batzuk gazteleraz, interesgarria da, ere, hori oso ikerketa interesgarria litzateke, aztertzea zenolako bilakaera izan duen hizkuntzan LGTB borroketan, eta non agertzen den nola, baina hori ez dugu egin. Hemendik deia luzatzen diogu ere, ez? Hizkuntza eta gizartea, eta beste gai batzuk aztertzen dituzten persona horiei, hemen badugutela zer ikertu eta datuak, eta historia guzti hauek. Bukatzen joateko gustatuko litzaidake aurrera begirako ea zein erronka identifikatzen dituzuen herri ikerketari lotuta edo ezakito gai honi buruz zer iritzi daukazuen, itxaso ez dakit nola ikusten duzunez, etorkiztunera begira edo beste proiektuetan, edo proiektu honetatik ere, zer nolako ikasketak atera dituzuen, eta horrek etorkiztuna nola planteatzen duen. Bai, esango nuke apur bat ikerketatik hitz eginez, erronka apur bat lehen esandakoarekin lotuta badela, nola baite, salto kualitatibo hori ematen aplikaziora, eta horrek eragin bat izatea gero eta itzulera erreal bat pertsonen eguneroko bizitzan, irigintzan, inpaktu erreala eukitzea bidean gaude, baina, nola baite epe temporal horiek, garatu daitezen. Baina bai uste dute apur bat herri ikerketaren planoan pentsatuz, esango nuke horrelako testu inguru hibridoek duten potentzialtasuna, nolabait balioan jartzea eta ikusaraztea uste dut badela erronka bat, ja gertatzen ari den zerbait delako, baina askotan jarraitzen dugulako nolabait oso modu konpartimentatuan pentsatzen. Uste dut hemen gaudenok badaukagulo nolabait hori presente, baina ez dakit bada zerbait orokorrean konplejutasun horrekin ulertzen dena gizartean, orduan hori bai esango nuke, nire partetiko hori jarriko nuke erronka bezala. Marta, zure kasuan? Nik beste batzuekin prestatu dituan galderak, prestatu ditugu erantzun batzuk oso lotuta egin dugunarekin, orduan itxasok esan duena nirea egiten dut ere, ez? Eta uste dut lehen ere berak esan duen zerbait ekarri nahi nuke mai gainera dela, ez, pentsatzea hori, ez, ezagutza leku askotan sortzen dela, eta ezagutza mota askoren arteko solasaldia dela benetan interesgarria, ez, zaiguna azken finean ezagutza oro partziala delako, baina hori esan da, ez, gure erronkakero izango lirateke asko ere gauza sumeagoak dela erakusketa leku gehiagotara eramatea, ez? 2025ean apiriletik ekainera Marianean egongo da Basaurin, baina norbait animatzen baldin bada eta bere herrian jarri nahi baldin badu, gurekin kontaktuan jarri eta aukera izango da. Baita ere lehen aipatu duan adala nolabait topaketen, ez, arira liburu bat atarako dela, eta erakusketak izango du leku bat hor, baina ari gara pentsatzen ere beste zerbait egitea, ez,
kartel guzti horiekin, eta baita ere, lehen hizkuntzaren aipatu dut, baina kartelei begira eta jendeari bizita gidatuak egiten erakusketatik, eta hola, bai sortu zaigula, edo gogoeta batzuk, adibidez, iruditegia zenolako gorputzak agertu izan dira, oso gorputz normatiboak agertzen dira, nola aldatzen ari den iruditegi hori, seguk 2000 arte bakarrik egin dugu. Hor moztu genuen, 2010 barkatu, normaite moztu behar genuelako. Edo baita ere, batzuetan iraganari begiratzen diogunean pentsatzen dugu LGTB hauziek zeudela, oso aparte zeudela, eta kartelgintzan ere ikusten da, momentu batzuetan izan dutela, bestelako zentraltasun bat, pentsatzen duguna baino, eztabaida gehiago egon direla, orduan, seguraski gogoeta hoiei tiraka, beste gauza batzuk egitea, ez dugu zertan guk egin behar, beste batzuk ere egin aldituzte. Hemendik deia luzatzen diogu ere, herri edo auzoetan erakusketa hori zabaldu nahi duzuen elkarte eragile eta bestelako Martari idatzi, eta gustora ere, herritar modura ere ikusiko dugulako, erakusketa hori. boiologia@ni.eus elbidera idazten baduzue, primeran, eta zabalduko dugu ere herri ikerketa, zuen kasuan Aritz? Gure ikerketari lotuta, orain divulgazio fasean gaude, eta horretarako ez genuen laguntzarik geuki, bakoitzak bere beste lana ditu, eta erronka handiena da divulgazio lan hori ondo egitea, hitzaldiak eta aipatu ditut, baina nahiko genuke publikazioren bat atera, beste 1000 ideia dauzkagu, egin nahi ditugunak. Hitzaldiak Tolosaldetik bertatik atera ere bai. Hor badaude, halako ikerketan Tolosaldeak daukan testu inguru soziolinguistiko eta historikoa ezagututa, hori erabat bestelakoa den testu inguru soziolinguistiko historiko batean testatzea eta ikustea beste euskaldun mota horiek ze ispilu jasotzen duten gure eskualdean oso interesgarria izan daiteke guretzako ere ikusteko euskalduntasunaren printza guztiak. Ikerketa herritarari dagokionez modu orokorrauan nik uste atera direla gauzak, baina lehen Martak esan du igual erronka da konturatzea ikerketa giza jarduera bat dela, eta ez dela instituzio jakin batzutan bakarrik egiten, ez akademian bakarrik, baina ez da ikerketa eta berrikuntza eta garapena departamentuetan ere, eta hori hortazo hartu ezkero, politika integralago batzuk edukitzea, lehen esan dudan jakintza libreari bide gehiago irekitzea, ikerketa formatzen jarraitzeko unibertsitatetik pasatzen da jendea, teorian formatuta ikerketan, baina ez dakit legitimidaderik aitortzen zaien graduatuei, gradu amaierako lan horrek balio zientifiko edo ikerketa balioa duela sinetsi dezaten, eta horrekin joan daitezkela beraien bizitzan gainantzeko beste ikerketa batzuk egiten. Halako, hoxe, titularra igual ikerketaren demokratizazioan sakontzea izango litzateke. Agian geure ire eskatuko diogu podcast baten kolaborazioa, zuen ikerketak zabaltzeko, edo, nik hemen botatzen dut. Saioa bukatzen joan behar dugu, baina bukatu horretik, objektuen gaia, nahi dut ekarri mai gainera. Marta, zurekin hasiko naiz, horrela Aritzi denbora ematen dio ateratzeko, erakutsi objektua, eta zure kasuan objektuak. Nik bi objektu ekarri ditut. Bata da, erakusketan dagoen karteletako bat, Urolan ere gai eta lesbianak gara, eta badakizue Urolan, Harinazioren itzala luze eta zabala dela, eta orduan, olakoak izatea, eta euskeraz dagoen zerbait da, 2001koa da kartel hau. Eta gero ekarri dut, guretzat oso baliagarria izan den beste asunto bat dela Sorginak aldizkaria 20. mendean Euskal Herriko lesbiana feministain kolektiboek ataratzen zuten aldizkaria zan. Euskeraz da badaude gauza batzu, gehienan gazteleraz, baina oso potentea da eta oso historia interesgarria daude, oso eztabaida sakonak, eta gainera beraien artean kristolako lehia zaukaten portadarekin.
hau ekarri dut, baina badago bat, ez neukan, hola, dela, ez dakit, ur mosketen garaian, ahorra agua bainate kontuz amigaz, eta orduan batzuk bainera batzean sartuta. Orduan, bueno, ba hori, eta gainera badaude, bueno, lortu daitezke. Orduan... Lortu daitezke eta oso esanguratsuak dira, ez? Asko erakusten dute ere, gure historiaren eta historia berriaren, ez? Horren isla, dira, eskerrik asko. Zure kasuan, Itxaso, ez dakit ze Nik soinean ekarri dut. Ara, jantzita ez gera konturatu? Ez que, ikerketa maituta gero edo, pues, erabakin nuen kamiseta bat egin nuela, apur bat topatu genituen argazketako batekin. Era argazki bat kaputzinos, azertu ditugun dago osoak zeiren esateagatik, alaberga, beraun, galtzaraborda eta kaputzinos. Eta argazki hau bada kaputzinos osoa erekitzen ari zenean, bertan egintzen dorre batena. Hor egon ziren hainbat plan oso horri forma emateko, hainbat bertzio, eta bertzietako batean bai planteatzen zen horrelako hainbat dorre jartzea osoan, kriston kontestazioa sortu zuen herritarren partetik. Polemika egon zen, ez? Baina gaur egun badago horrelako bat, eta, hau ekarri dut nolabait, ikerketak baina izuelako, askotan 50 eta 60 garren hamarkadako arkitektura eta auzoak, batez ere 60 garapenkeriaren garaikoak, ulertzen dira auzo itxusi bezala, apur bat nahiko denostatuta daude gure imaginarioan, eta ikerketaren premisa bat bazen, ikusiko dugu zeintzuk diren auzo hauen gabeziak, baina baita ere ze ikasi dezakegun auzo honetatik gaur egun egiten ari garen irigintzan aplikatzeko, ze gaur egun egiten ari gara gauza batzuk, zentzu batzuetan, garai hauetako arkitekturak, baino eskazagoak direnak. Orduan, iruditzen zait dela modu bat dignifikatzeko arkitektura hauek, eta, gero ulertzeko egunerokotasunako hausnarketa hori ere ez, eta jantzita eraman dezakegula gure lana ere ez, divulgazio egiteko beste modu bat, aritz zure kasuan, bi objektu dauzkazula iruditzen zait. Oso gauza arrunt eta simpleak dira, alde batetik karpeta, eta objektu honek badu zea bat, nik egin nun ikerketa pandemia garaian hasi nun, hasi ez dakit, baina 2020 bukaeran ikerketan nengon, edo 21 hasieran, eta hor zeuden baimenak behartzien herritatik ateatzeko, eta ni joan behar nun grabazioak egitea, grabazio horietan baimenak eskatu hartitzaizkien haiei, eta orduan karpeta horrek, olakoek laguntze zidaten, polizia gelitze bat zintun, ez behira, ikerketa bat egitea noa, elkarrizketatua izateko zure irudiak hartuko diteu, negatibo eman dut zean, maskaraiak kendu ez dakizu lasai, ez dakit, ikerketa egiteko oso testu inguru surrealista, gaur egundik begiratuta. Eta bestea, klasiko bat, seguro asko, ordenagailu portatila, ordura arte ordenagailu normal antxeko bat neukan, eta esan zidaten gero grabazioak prozesatu alizateko ordenagailu txukuntxiago bat behar nuela, eta hemen anaiak informatika ikasi zuen, eta gomendatu zian gamer ordenagailu bat, beraz, alako gauza bat dauket. Gure lau saioetan, astez-aste jarraitu anima gaituzue ikusiko zenuten, errepikatu den obiektua izan dela ordenagailua, eta uste dut denok erabiltzen duguna, ez? Ni bi obiektu ekarri ditut, lehenengoa, kutsatxoan sartuta buru hausgarri hauek dira, eta, askotan ikerketa bera ere buru hauste bat da. Eta orduan, pixka bat ere aldarrikatzeko beste molde batez, beste modu batera egin daitekela, eta askotan gero piezek ere enkajatzen dutela, ez? Ikerketa egiten dugunean agian bereizita ikusten ditugu, eta agian pantailetatik pixka bat urrutiratze horrek ere sormena eta bestelako aldarte batzuk ekartzen dizkigula.
hau alde batetik, eta bestetik, hemen dagoen kuadro hontan, nik maitasun handia diot, gure amak asko maite zuen artista hau, eta baita pixka bat aldarrikatzeko etxetik, sukaldean, emakumeok ere lan egin izan dugula, edo lan egin izan dutela, eta horren ondorioz gaur egun ere iritsi garela, ez gauden lekura, eta hoiei ere prestigio pixka bat ematen haste ze, sukaldari gizonezko ospetsu hoien ondoan, sukaldaritza beste gauza badela, poliki-poliki egosten dena, herri ikerketan ere poliki-poliki hausnartzen dena, behar duena patxada hori, agian akademiak ulertzen ez dituen beste denbora batzuetan, ibiltzen dela, baina beharrezkoa daukagula. Eta, zuen ibilbidean, zorte honona opa dizuet, tokatzen zait agurtzea zuekin ikusentzuleok, oso gustora egon naiz, 4 saio hauetan, hilabete honetan zehar, saio hau giratzen, niretzat, opari handi bat izan da, zuekin eta zuen bidelagun izatea Ikerlari podcast honetan, eta eskatuko diogu, euri datorren ikasturtean ere, podcast hau egiten jarraitzeko, gai mamitsu asko ateratzen direlako, asko ikasteko aukera dugulako, eta horregatik entzun ikasi eta sentitzeko ueuk euskaraz sorturiko Ikerlari podcasta.